Aurkezpen txiki bat egingo jo, gaurko protagonistai. Gurekin dago June Goitetxean Untzaka, eta, feminista, filosofo politikoa eta irakaslea zuk zuzendu, Azken hamarkadan ikertzaile gisa dabil Europako eta, egin da Europako eta Kanadako unibertsitatean eta bere azken ikerketak Cambridgeko unibertsitatean egin ditu. Ezaguna da bere ekoizpen teoriko eta literarioengatik eta erabiletan baita ere egindako kolaborazioengatik. Esate baterako, Garrian, Diagonalen, EITB, eta gaur egun ikertzaile eta irakaslea da EHU. Eta, gaurkoan etorri zaigu batez ere, hitzaitia Euskal Demokrazia Patriarkalari buruz. Badakizue liburu bat idatzita bakala, horren inguruan, eta nik denbora gehiago ez dio kendu nahi. Zer badakit, bera da protagonista, eta behar emango dio zuzenian hitza. Hori bai, esan, ni oso pozik nahola, da horako, egile esan, aspaldiko kontua da, eta printzak, iteko aukera eukidegu baita ere, egoera jakinda nolakoa den eta bar, eta mila esker etortzeagatik, eta zuei ere bai, mila esker etortzeagatik. Mila esker, Karmele. Mila esker guztioi, etortzeagatik, gonbidapenagatik, eta bai azkenik lortu dugu, eta gainera presentzialki. Beraz, beste exito bat, 2020-ako. Bai, oraingoan, nator egin dugun azken lanaren inguruan hitz egitera, ez dakit zergatik desagertu zaizkidan izenak. Hemen 4 izena agertzen ziren, da lauron artean egin dugu azken ikerketa hau, Zurine Rodríguez, Lore, Lujanbio eta Estitxu Garai, erekin batera, 4 egin dugu. Eta, hori, printzipioz Emakunderen beka bat lortu genuen egiteko, eta gero ja, Emakunderen zearekin egin genuen EAEren inguruko Euskal demokrazia edo kapitalismo patriarkalaz, eta gero ja liburu bilakatu dugu eta hor sartu ditugu ja Nafarroako eta Iparraldeko datuak. Egin dugu gaindegiaren bitartez, datuen rekopilazioa eta sorkuntza eta guzti hori, eta orduan, haiei ere eskerrak, baina hori izan dela, talde moduan, kolektibo moduan egin dugun lana. Gu gera Biba taldeko kideak, Bilbao Barcelona Critical Theory da talde bat, aktivistekin eta feministekin eta unibertsitateko ikertzaile eta irakasleekin, eta horren parte bat bezala egin dugu. Zein izan da, bi helburu nagusi genituen lan honekin. Alde batetikan, ematea jendeari, ez espezializatutako jendeari baizik eta jendeari, tresna kontzeptual bat, datuak baina tresna kontzeptual bat, patriarkatua ulertzeko, identifikatzeko, analizatzeko, dana dalakoa, noski, deseraikitzeko ere, batez ere. Ez hori da, bigarren mailako helburu horiek, ez? Eta bigarrenik, eta edukiari dagokionez, bigarren helburua zen patriarkatuaren birsortze hori, ez nola jaiotzen dan edo noiz, baizik eta nola birsortzen dan aztertzea. Nola birsortu. Mendez mende, urtez urte. Eta orduan hor egin duguna da mekanismo desberdinak, alegia patriarkatua dimentsio desberdinetan birsortzen dituzten mekanismo horiek aztertu. Hori egiteko lehenik eta behin, eta lehenengo helburuarekin erlazionatuta izan da, eta hau ez dakit ere zergatik mugitu zaizkidan lerro horiek, izan da patriarkatua banatu degula analitikoki, ez? Gero badakizue dana batera gertatzen dela, ez? De hecho, gainera, patriarkatu kapitalista batean ari gera, beraz, menderakuntza desberdinak, ez? Dauzkagu eta gainera ardatz koloniala ez dugu gehiegi garatu, baina hor dago ere. Orduan, lehenik eta bain egin deguna da, gaur egungo patriarkatuan, patriarkatu kapitalistan, 6 dimentsio tan banatu patriarkatua. 6 dimentsio analitiko. Eta orduan, lehen dimentsioa, deitzen diogu, lan ordaindua. Zer esan nahi du lehen dimentsioa? Esan nahi du, aztertuko degula lan ordainduaren eremuan, ze birsortze mekanismo ematen dira. Hau da, ze erlazio patriarkal dauden lan ordainduan. Bigarren dimentsioa, ze erlazio patriarkal dauden lan ez ordainduan. Gero, jungo gea, dimentsioz dimentsio. Hirugarren dimentsioa izan da aztertzea estatua. Hau da, erlazio patriarkalak estatuan. Estatua
oso handia da, gauza asko dauzka, orduan zuk aztertu ditzazkezu legeak, aztertu ditzazkezu indar polizialak, politika publikoak eta hainbat gauza. Guk aztertu dugu zehazki ongizate erregimena. Gero, azalduko dizuet ere zer dan zehazki hori, zer esan nahi duen hori, eta zertzan gure helburua horrekin. Baina, da, gure estatu mota, desagertzen ari den estatu mota, ez daukagu guk euskaldunak, baina esan gaur daukagun, Europan dauzkagun estatu motak ongizate estatuak deitzen dira, desagertzen ari diren horiek, eta horrekin daukaz ikusia, gero aztertuko dugu. Eta laugarren dimentsua izan da aztertzea erlazio patriarkalak eremu soziopolitikoan, soziopubliko politikoan. Hemen ere gauza asko daude, ze hemen aztertu zakezu artea, aztertu zakezu bertsolaritza, aztertu zakezu kalea, juergak, erlazio patriarkalak esan nahi kontestu desberdin guzti horietan, guk egin deguna da aztertu partidu politikoak, hau da, politika instituzionalean nola ematen diren erlazio patriarkalak, mugimendu sozialetan, sindikalismoan eta edabideetan. Orduan, ere moiek hartu ditugu. Eta gero, beste bi dimentsio ez ditugunak aztertu, direla sexualitatea edo sexualizazioa, eta violentzia zuzena, gizonen violentzia zuzena emakumeen kontra. Orduan, bi horiek ez ditugu aztertu, hor hala ere datu asko daude, eta asko egiteke ere, batez ere sexualizazioaren ardatz horretan. Baina egin ditugu lau eremu hauek hartu, eta orduan, horretarako egin dugu alde batetik datuak hartu, datuak errekopilatu, datuak sortu, datuak gurutzatu, eta gero elkarrizketak. Eta gero noski teoria. Baina, hiru zea horietan, parte oso garrantzitsu bat izan dira elkarrizketak. 45 elkarrizketa egin ditugu alderdi politiko guztiei, Vox ez, hau da, danak, emakumeak danak. Gero, mugimendu sozialetan mugimendu batzuei egin diegu, bai? Sartutak ez bakarrik adibidez mugimendu feminista edo ekologistak, baizik eta baita ere pentsionistak eta abar. Gero, hartu ditugu sindikatuak, sindikatuak ere Steilas, ELA, LAB eta Komisionesi egin dizkiogu elkarrizketak, eta gero, unibertsitateko zenbait, eremu hauetan dabiltzan zenbait irakasleei, eta gero kazetari desberdinei. Eta, hori da pixkat, esan ezazuen panorama edo irudi orokorra. Orduan, esan deten alen, gure helburua, lehen helburu hori, bigarren helburu hori barkatu, dala birsortze mekanismoak aztertzea, hori egiteko hemen ikusiko dituzue, dauzkagu lau dimentsioiek esan dizkizue danak, lehenengo lauak guk aztertu ditugunak, eta gero hor, geziak dira besterik gabe irudikatzeko dala sistema organiko bat, patriarkatua. Eta orduan, egiten dezun zerbait, lan ez ordainduan adibidez, eragina edukiko du beste eremuetan. Edo alderantziz, lan ordainduan hartzen diren neurriak edo egiten dena edo gertatzen dena, zea dauka, ondorioa dauzka, eremu soziopolitikoan, ongizate estatuan eta lan ez ordainduan. Hori ikusiko dugu, jazten geranean dimentsioz dimentsio. Eta guzti horren atzean, zer dago, daude violentzia desberdinak. Alegia, guk hemen berriro ere, ez da lan teoriko bat. Orduan, helburua etzalako hori, baizik eta simplemente ematea erabilgarria den sistema kontzeptual bat. Orduan hor simplemente sartu violentziarena pixkat esateko violentzia desberdina daudela, badakigu guk herri honetan, eta gainera ez bakarrik, herri askok, baina esan hemen gainera asko hitz egin da ere honi buruz, eta violentzia desberdinei buruz. Orduan da pixkat hori, kontuan eukitzea badagoela, violentzia desberdina daudela, eta horietan badagoela bat, dala oso garrantzitsua eta oso gutxitan aztertzen dena, eta da violentzia simbolikoarena. Bai, violentzia simbolikoarena. Eta hemen ere berriro, ni ez naiz luzatuko, ze ez da gaurko zea, baina kontu zibili bardean nola definitzen dugun ez bakarrik violentzia simbolikoa, baizik eta violentzia materiala. Bai, violentzia material mota bat da adibidez violentzia ekonomikoa. Bale, soldata arrakala, da violentzia material mota bat, violentzia ekonomiko bat. Baina violentzia material desberdina daude. Eta violentzia simbolikoa gero azalduko dizuet, zer dan, ze ulertzeko bigarren dimentsioa azalduko dizuet hor violentzia simbolikoa. Baina ulertzeko pentsatu arrezu ez daudela separatuak, materiala eta simbolikoa dena. Simbolikoa da materialitate desberdinen dimentsio esan nahi duna. Hau horrela da, baina
azaltzen jungo naiz gero adibideekin, bale? Baina esan nahi dutena da ez daudela erdibituak, bai? Da, violentzia berdinaren dimentsio desberdinak dira, bai? Dimentsio materiala, dimentsio simbolikoa, bai? Simbolikoa guretzako zentzu honetan da esan nahi duna, bai? Hizkuntza, osea, esan nahia daukana guretzako, eta guretzako gizakion munduan esan nahien bidez artikulatzen dugu errealitatea, bai? Eta ematen diogu zentzurik ez daukan guzti horri. Bai, orduan, horregatik da dimentsio bat, ez da hortik handi joan violentzia bat eta beste alde batetik handi joala violentzia materiala. Bale, orduan, orain pixkatola eskema ikusita, ja, irudi batekin, guk, ondorioetariko bat da, sartu baino lehen, da, bueno, prozesu desberdinak hasi behar direla, ez, estatu feminista sozialista, edo berdin zaitu edo herri feminista sozialista nahi duzen bezala. Deitu nik estatu deituko diot, eta orduan hori lortzeko, estatu esan nahi da gizarte berri hori lortzeko prozesu desberdinak eraman behar direla. Bat da despatriarkalizazio prozesuak eta despatriarkalizazioak dauzka barnean bi kontzeptu hauek. Ikusiko ditugunak ere bere dimentsioan, dala hirugarren dimentsioa, zer dan desmerkantilizazioa eta desfamiliarizazioa. Baina ikusteko badaudela hor kontzeptu batzuk jarri ditugu, ez gera gehiegi luzatu, lanean esan nahi dut, baina ezinbestekoa dira zenbait kontzeptu, gero esan nahi dugun guztia eta datuak interpretatzeko eta datuen arteko erlazioa eta pixkat panorama edo irudi osoago bat egin ahal izateko. Bale, orduan, gero bi kontzeptuek esplikatuko izkizuet bere kapitulu edo dimentsio egokian. Dala, hirugarren dimentsioa dala ongizate regimena, estatua. Bale, ze estatuak, erlazioa handia, estatua da familiarizazio eta merkantilizazio prozesuak ahalbidetzen dituenak hein handi batean. Orduan, bueno, hori ikusiko dugu orain, egingo dugu nahian, hasiko gea lehen kapituluarekin, zuentzako da lehen dimentsioa, dala erlazio patriarkalak lan ordainduan. Bale, guk hor, berriro ere, datu asko daude liburuan, orduan, nik hemen datu batzuk ekarri dizkizuet, simplemente ikusi ahal izateko, zertzelada batzuetan, zein dan panorama. Alde batetikan, datu orokor bezala, gero taula batzuk erakutsiko izkizuet, zenbait gauza badakizkigunak eta bagenizkizkienak hasieratik, baina gero hau ja datuekin frogatu egin dugu, ez? Emakumeek gizonek, baina lan ordaindu eta ez ordaindu gehiago egiten dugu. Kontuan izan hemen lehen dimentsionetan lan ordaindua neurtzeko zer neurtzen duzu. Lan ordaindua hau da, neurtzeko ze desberdintasun dauden emakumeen eta gizonen artean lan ordainduan neurtu behar dituzu gauza desberdinak. Soldatak, pentsioak, renta desberdinak, ze propietate dauzkazun, hau da, daude dimentsio desberdinak, bale? Gero daude ere, lan ordainduan daude sektore oso feminizatuak, horiek ere landu ditugu, adibidez etxeko langileenak, orduan ordenatu dugu, pixkat kapitulua, dimentsio hori dago ordenatua, ardatz desberdinen bidez. Oro har, zein da ondorioa? Gizonek daukate kapital ekonomiko, botere ekonomikoa dana, kapital ekonomiko gehiago. Baita ere kapital kultural, simboliko eta abar gehiago, baina, hemen ez dakit gaizki dago jarrita, baina hemen garrantzitsua da daukatela errenta gehiago, soldata handiagoa, propietate gehiago, eta gero kontratu desberdina daude, orduan kontratu indefinidua, kontratu partzialak, eta hor berriro ere, 80% enplegun partzialean dira emakumeak, pentsiodunak ikusiko dugunak ere 153 gutxiago, gizon pentsiodunak baino irabazten dute, eta soldata arrakala gurean dago 125 inguru, oro har median estatuan uste dagoela 133, 33, eta gero, beste ardatz batzuk kontuan izan, egin ditugun elkarrizketak dimentsio guztietan azaltzen direla. Orduan, lehenengo dimentsionetan sindikalistak hitz egiten dute asko. Pentsiodunek, pentsionistak, etxeko langileak, afiliatutako eta antolatua dauden langile desberdinak, afiliatuak ez daudenak, migrantea direnak, ez direnak, elkarrizketa desberdinak sartzen doaz azaltzeko zegertatzen den. Adibidez, zergatik negoziazio kolektiborik ez duten langileen 175 emakumea dira. Alegia egiteko, ulertu alizateko desoreka hauek, esango genuke, ulertu behar dezu nola funtzionatu duen eta nola antolatu den ere langile klasea, adibidez sindikalintzaren bidez, aurre egiteko eta eskubideak eta abar lortzeko, eta orduan ze gertatu da sindikalismoarekin, gutxiengoa izateko emakumeak, eta
eta afiliatuak ez dauden gehienak emakumeak izatearena, ez? Hor, arrazoi desberdina daude, baina adibidez, etxeko langileen kasuan, ez daukate patronalik. Zuek sindikalismoa antolatzen da, bere momentuan, kapitalismo industrialarekin, 20. mendean, aurre egiteko patronalari, bai, fabrikako patronalari, hau da, bai, zuk jefe antolatu bat daukazu, bai, patronala deitzen dana. Eta orduan, patronal horren aurkako antolakundea dira. Klaro, patronalik ez daukaten lanak oso zaila dira antolatzen, baina hau ere gertatzen da autonomoekin eta autonomo faltsoekin, globokoak adibidez, ez? Uber-ekoak. Horrelako langileak ezin dira antolatu, bueno, bai, aldute, sindikalitza berri baten bidez, bai, hori da egiten ari direna, hain zuzen ere, beraien baldintzak, lan baldintzak aldatu ahal izateko berdina etxeko langileekin, etxeko langileek zer egin dute, eta agertzen da lehen dimentsionetan, elkarrezketetan eta dena, sortu dituzte beraien elkarteak, sindikalismo tradizionalak, naiz eta eraldatzen ari diren, bai, alegia barrutikan eraldatzen hasi diran, hain zuzen ere, panorama guztiz berri batean gaudelako, ez bakarrik emakumeen 170 hemen, 70 piko, lan merkatuan dagoelako, eta beraz lan indarraren, bai, erdia ja bada iaia eta sektore batzuetan gehiago, baizik eta gainera sektore pobreenetan eta prekarizatuenak direlako feminizatuak. Eta aldi berean ere, momentu honetan, errebindikazio gehien eta mobilizazio gehien lortzen ari diren sektoreak ere emakumeena dira, bai erresidentziak, bai garbitzaileak, dana dalakoa. Orduan hor, eraldaketa bat egoten ari da sindikatuen aldetik, horrelako gauza guzti hauei aurre egiteko, ez? Hemen esaten dizuen moduan, hor lehenengo dimentsionetan, lehen errenta, ez? Hemen, errentaren garapena ikusi dugu. Berdin du, urteak hartu ezazkezu lehenagotik, eta datu gehienak daude, datu batzu bat daude 2018koak, baina bakizute prozesatzen eta asko kostatzen dela, eta orduan datu asko dira 2015, 2016, baina azkenekoa dira. Azkenekoak esan nahi, gurutzatutak eta danak, Eta orduan hor pixkat ikusten dezute, zen garapena egondan, eta orduan, igotzen hasten da pixkat errenta, baina igotzen da proportzioa mantenduz, gizonen errenta eta emakumeen errentaren arteko ezberdintasun hori. Hori, egin ditugunak ere izan da, adibidez hemen, aztertu dugu lan ordaindutan esfera bakoitzean eta kasu honetan kapital kultural desberdinarekin, kapital kulturala izango zateke kapital ekonomikoarekin dijoan zerbait, eta kapital kulturala kasu honetan esan nahi du kapital kultural zertifikatua alegia. Ze diferentzia dago, doktorego eta graduondoetan, ez bakarrik lehen mailako ikasketetan, baizik eta esfera guztietan. Osea, kapital kultural hori, alfabetatu gabetatik zertifikatua den hori, ze kapital kultural desberdina daude, gradu gorenera, goi mailako ikasketak eta doktoretzak. Eta orduan guztietan ikusten dezute ematen dela arrakala. Guztietan ematen da arrakala. Ez dago esfera bat ere ez, nun ez dagoen arrakalarik. Klaro, hau esplikatzeko behar dira instrumentu gehiago, esaten dizuena lehen, kentzen dizkiguten instrumentuak eta inoiz esaten ez dituzten instrumentuak, eta oso zaila dira horrelako datuak interpretatzea klabe hauetan, ez? Eta da, arrakala hori ere badago doktoreko esferan, eta hori suposatzen da instituzio publikoa direla normalean, ez? Doktore gaiak, osea, ikertzaileak, eta horiek normalean instituzio publikoetan daude, ez baldin bada enpresa teknologikoetan, eta abar, ez hor, noski desberdina daude, baina orduan, esan nahetena da, bai enpresa publikoetan, bai pribatuetan bagenekien, ematen dela arrakala hori. Eta orduan, arrakala hori ondo ulertzeko ez da bakarrik begiratu behar zenbat kobratzen dezun. Ez? Te suposatzen da soldatak berdinak direla, ez? Administrazioan. Baizik eta zer gertatzen den doktorea den emakume batengan eta gizonen batengan. Alegia, adibidez, bukatzen dituzte ikasketak eta hasten dira egiten dute tesi doktorala, bai? Imaginatu ezagun pareja bat, gizon eta emakume bat. Egiten dituzte goi ikasketak, egiten dute doktoretza, baina askotan ja postdoktoralera emakumea ja ez da iristen haurdun gelditzen delako. Eta klaro, urte horietan, atera egiten dira, eta gizonezkoek aurrera egiten dute. Eta orduan, horrez esan nahi du, hori erlazionatuta eszedentziekin, hartzen dezun denborarekin, zaintzarako, eta abar, geratzen zaizkizu horrelako soldata arrakalak. Ez daudenak nominan, zehazki, baizik eta kalkulatzen dezunean orotara eta egiten dezunean gero media, ateratzen den hori.
Bai, horregatik, zergatik ze bestela, ez genuke gero konprenituko zergatik propietate gutxiago dauzkagun, errenta gutxiago, eta abar naiz eta berriro kapital kultural zertifikatu berdina eduki. Bai, titulazio berdinak. Titulazio berdina dauzkaten jende horietan zergatik ematen da arrakala. Pues ematen da arrakala bizi baldintzak ez direlako berdinak. Bizi baldintza materiala direnak. Bai, gero hori ikusiko dugu berdino lan ez ordainduarekin, ze guzti hau da zergatik lan ez ordaindua egiten daudelako emakumeak, haurrak zaintzen dutenean. Eta orduan horregatik azaldu daiteke, baina bigarren dimentsioa hartu behar da kontuan. Bale, gero ere gurutzatu genuen euskerarekin, lehen komentatzen genuen ez, euskeraren kontua, hemen oroar euskaldunak zezentzutan, euskeraz dakigunak eta euskeraz egin dezakegunak, ez gera gero sozioekonomikoki pobreenak, bai? Hor desberdintasun badago, ez da Ipar Irlandan bezala eta beste gatazka nazional batzuk eman diren beste lekuetan bezala. Orduan hor ere, bueno, datu kuriosua daude, baina bueno, esan nahi duguna da berdin du, ez? Osea, ere arrakala denbora guztian dagola. Bai, euskaldunak, eta abar. Baina bueno, datu interesgarria daude, baina orain ez gara sartuko. Bale, gero, berriro esan dizuet, ez pentsionistena ere aztertu dugu, eta sektore feministatuenak. Hemen, bueno, etxeko langileena paradigmatikoa da ere, gainera elkarte geroz eta gehiago daude, hasiera batean hasi genunean zeuden bi elkarte, bi edo hiru, Trabajadoras no domesticadas eta ATH, osea L, Bizkaikoak, eta orain ja badaude bai Gipuzkoa, bueno, eta Asade, eta orduan orain geroz eta gehiago ja elkarte gehiago sortzen ari dira, bai? Hau da oso eremu berriro ere feministatua eta arrazializatua ere, bai, migratzaileen portzentaia altuagoa da beste sektoreekiko konparatuta, eta bueno, da pasada bat, osea, hemen ikustitu zuten soldatak dira ikaragarriak, bai? Osea, hemen soldata zer irabazten duten, ez? Gehiengoak, eta beste aldean daukazue, hemengo aldean, bai, lanaldiak dira pasada bat, bai, adibidez, eguneko 29 eta 21, osea, eguneko ia, berrogeita hamabostek egiten ditu astean 60 eta 80 ordu bitarte. Hori da gehiengoa, ez? Eta soldatak, bueno, dira, eta guzti honek zer ikusi dauka, zerrekin nola klasifikatzen den emakumeen etxeko lana, ez? Langile hauena, nola klasifikatzen den, ze klasifikazioaren arabera ematen zaizu, egokitzen zaizu soldata bat, bai? Konbenioena, hau da, konbenioena, bai, eta klasifikazioena, oza, lanak segunetan nola deitzen diren, zerbait kobratzen duzu edo beste gauza bat. Bai, oza, hau ikusten da, eta claro, hemen klasifikazio hauek erabiltzen dira zuzen ere, hau da, beste patriarkatuaren mekanismo oso fin bat, izenarena, bai? Segun nola deitzen duzun zerbait, gutxiago kobratuko duzu. Eta orduan, ez da berdina modistoak edo modistak, ez? Ez da berdina, bueno, hainbat zea daude, ez? Tipografak edo zuzentzaileak. Zuzentzaileak dira gizonak, eta gehiago kobratzen dute, eta berdina egiten dute. Osea, hor daude kategoria pila bat, ez? Berriro ere, 20. mendean ari naiz, eta hor kategoria guztiak, eta orain nola eraldatzen doaz, eta orduan hau birsortzen ari da berriro ere teknologiaren eremuan. Baina hauen borroketariko bada, hain zuzen ere aldatzea klasifikazioak, bai, konbenioak eta sartzea, bale, regimen general horretan. Orduan, bueno, lehenengo berriro, ez? Lan ordainduan ematen diren arrakala guzti hauek, soldata arrakala, pentsionisten arrakala, esan dugu, pentsionistek kobratzen dute 143 baina gutxiago. Horrek esan nahi du, euneko 60 ez da iristen, baina erdia baina gehiago, ez dala iristen, sikiera 500 eurotara hilabetean. Osa da, pobrezia ikaragarria. Bai? Eta pentsionisten mugimenduan adibidez gertatu zena izan zen hasiera batean bai egin zituzten mistoak eta mantentzen dira, baina gero sortu zuten honekak adibidez sortu zuen ja emakumeen elkartea nazio mailan pentsionistena. Bai, zergatik berriro bizi baldintzak ez direlako berdinak. Gainera badakizue, bueno, gizonak lehenago hiltzen direla eta orduan hor alargun tasak emakumeak dira gehiengoa, eta gero ikusiko duguna ere, bigarren kapituluan, zaharren artean ere, klaro, emakumea dira, bai zaintzen dutenak, bai zainduak izan behar dutenak. Bueno, orduan, lehenengo dimentsio hau ikusita, bigarren dimentsiora goaz, lan ez ordaindua, erlazio patriarkalak lan ez ordainduan.
hemen ideia bat eduki dezazuen, adibidez, hemen EAen kasu honetan, etxeko lana, ez? PIB, produktu gordinaren, gure BPG-aren 22% da. Bai? Etxeko lan hori kobratuko balitz, bai? Pasako merkantilizatuko balitz, izango litzateke gure barne produktu gordinaren 22%. Hori deitzen da esklabutza. Hori deitzen da esklabutza. Ez dugu ikusten, baina hori deitzen da esklabutza. Hori hemendik, espero dut, 100 urtera, 200 urtera, deituko dute esklabutza. Mundu mailan, hori da Oxfamek egin zuen, orain dela gutxi, aurten atera duen informea, mundu mailan emakumeen 42%, hau da, iaia mundu honetan bizi diren emakumeen erdiak ez du kobratzen ezerre. Ez daude merkantilizatuta. Ez dute ezer kobratzen inoiz. 42%, kapitalismoaren aroan. Ja, eske kapitalismo patriarkala, faltaba beste izen hori, porque bestela, claro, 42% ez dago merkantilizatua, hori dela kapitalismoaren printzipioz, logika, merkantilizazioa. 42% ez dago merkantilizatua, ez da inoiz dago merkantilizatua. De hecho, orain dela 20 urte zen 60%. Eta zaintzatik, hauek kalkulatu, zaintzatik datorren aberastasun hori merkantilizatuko balitz da munduaren, barne produktu gordinaren 40%. Ia erdia. Eta noski, enpresa teknologikoen, gaur egun multimilionaria diren hoien, Facebook eta guzti hauen, baina askoz ere aberastasun handiagoa. Hori da gure egoera. Eta orduan, egoera ulertzeko behar ditugu tresnak, ez dizkigute ematen. De hecho, kendu egiten dituzte. En cuanto tresna basartzen dugunean, pum! Ez hezkuntzan, ez institutoan, ez edabideetan, ez inun, ze ez dago. Bai, borroka egiten behar eta esfortzu ikaragarriarekin, lortu ezakezu, eta, bueno, urrengo belaunaldiei zerbait pasa, baina nola, genealogia hori, omititzen dauden denbora guztian, oso hizkuntza eta diskurtso falta daukagu, eta inkluso datuak lortzeko orain ikusiko dugu. Lanez ordaindua neurtzeko nola egiten da? Denboraren bidez. Ezin dezu neurtu soldatarik, ze ez dago soldatarik, lan ez ordaindua delako. Orduan, nola dakizu lan ordaindua, nola neurtzen dezu, nola dakizu zenbat lan ordaindu egiten duten gizonek eta emakumeek, denboraren arabera. Segun zenbat denbora sartzen dezun zertan. Eta orduan, hortikan gero merkantilizatzen da eta ateratzen dira horrelako datuak. Bale, hemen datu batzuk hasi aurretik pixkat violentzia simbolikoaz hitz egiten, ze bigarren dimentsioan gaude eta hemen tokatzen da violentzia simbolikoarena. Gaur egun oraindikan eszepzioen amatasun kasuan. 85,5 emakumeek hartzen dute gaur egun, 2000, gaur egun. 2014 da, baina datuak berdin du, 2018koak dirazkenak eta berdin jarraitzen du. Eta seme-alaben zaintzarako ere 85,3 emakumeek hartzen dituzte. Hau esaten dizuen lehen, eszedentzia hauek emakumeek ateatzen dira lan mundutik, ateratzen dira lan ordaindutik, lan ez ordaindua egiteko. Hau, lan ez ordaindua da guzti hau. Eta orduan hor, zer gertatzen da, ez duzu kotizatzen, eta abar, eta lan noski gero sartzekotan berriro lan prekarionetara sartzen zea, eta horrek gero eragiten du, pentsioetan eta guztian, alegia da bizitza osoan, gero akumulatzen den zerbait, ze zure lan, zure beste lan horrek ez du aberastasuna sortzen, naiz eta berez aberastasuna sortzen duen, baina nola ez duten ordaintzen, horretik deitu behar diogu esklabutza, esklabutza mota zehatz bat. Eta orduan hemen zuk galdetzen duzu zure buruari, zergatik egiten dute emakumeek lan ez ordaindua. Zer lan ordaindua, normal, bizi behar gehalako, dan ordain egitezu, jan behar dezu, dirua behar dezu, orduan lana egiten dezu. Baina lan ez ordaindua? Lan ez ordaindua, eta orduan, hemen da sartzen dana violentzia simbolikoa, eta sartzen daia pixkat, hasten da gauza komplikatzen. Zergatik, hemen ja galdetu behar diozulako zure buruari zer da emakume izatea. Eta, klaro, zergatik esaten dut hau, ze gizon, gaur egun gizon izatearen ardatzetako bat, da identitatean lana eukitzea, alegia. Lan ordaindurik ez daukan gizonak, askoz ere portzentai handiagoa dauka depresibo bukatzeko. Bai? Hori datua dira.
zergatik beraien identitateen partea dalako, ere erlazionatuta izan direlako provider horiek, izan direlako suposatzen da, familia dau baldin badaukazu, ez, soldata eraman behar duten horiek, ere, osasun edo sartzen dira, ere, bueno, identitate maskulinoaren eta gizon izatearen eraikuntza horretan garrantzia handia dauka lan ordainduak, bai? Emakumeen kasuan lan ordaindua ez baldin badukate, ez dute normalean depresioan amaitzen. Ez da hori, estadistika. Askoz ere erlazioan zergatik, emakumeen identitatearen parte ez delako. Oraindik, lan ordaindu edukitzea. Baina ama ona izatea bai. Eta ama izatea ere. Orduan, nola eraikitzen dira alegia zer da emakume izatea? Ez, berriro ere, hau masiboki egiten dugu. Egiten dugu lan ordaindu gure identitatearen parte dalako, emazte izatea, eta emazte esan nahi dut esposa, eta ama izatea, ez? Eta ama ona izatea, eta ama onak esan nahi du sakrifikatzen zela umengatik eta lan egiten zuta, eta lehentasuna daukatela beste guzti horren gainetik, ezta? Eta orduan hemen sortzen dira edozein kasutan arazoak ama ona ez baldin bazea eta presio guzti hauek gero erlazio guztia daukatenak eremu soziopolitikoan dauden emakumeak eta amak diren hoiengan, ez dutela aguantatzen ez da 4 urte. Gero horregatik erlazionatu behar da 4. dimentsioarekin, ze klar, esaten dizute ezin dutela, eta orduan gehienez egoten dira 4 urte. Gehienez. Ez da lima dira sartzen en plan manada. Bai, orduan, hau zen ez, dimentsio guztiak erlazionatzen jutea. Orduan, galdetzen diozu, bale, zergatik egiten dute lan ez ordaindu. Ba, emakumearen identitatearen parte delako. Violentzia simbolikoaren kontzeptua sartzen da. Violentzia simbolikoa, berriro ere, violentzia simbolikoa da violentzia moduan atzematen ez den violentzia. Bai, da, violentzia epistemikoa ere deitzen zaio, berdin du, da, pentsamendu kategorien bidez, sortzen den, artikulatzen den violentzia hori. Bai? Orduan, emakumearen identitatea dago lotuta eta ezaugarritzen da eta eraikitzen da, historikoki, azken, guk hartu ezakegu berez, konparagarriak diren aroak hartu behar ditugu ere, baina berdin du Platonetik hasi edo presokratikoetatik, baina azken 300 urteak hartuta ere, ja kapitalismoan gaudela, ja patriarkatu kapitalistan gaudela eta ez patriarkatu feudalean, bai, hortikan hartuta, modernitatea deitzen zaion horri, bai, emakume modernoaren eraikuntza eta gizon moderno horren eraikuntza hori egingo da leku askotatik, ez da, hau egiten da, bai, gaur egun, bai edabidetatik, bai familiaren bidez, bai kaleko eta herriko arauen bidez, elizaren bidez egin izan da mende askotan, jokabide moralaren bidez, eta eraikuntza guztia, zer izan behar du emakume bat, emakume ona, ama ona, eta zer izan behar du gizon modernoa ere, gizon arrazional hori, guzti hau hemen ikusten dezutena taulan, hau ez dugu guk interpretatu, hau dago, aterata, literalki, zuk hartzen dituzu azken 300 urtetako eta gehiago, berdin du, zientziaren inguruko manualetan, teoria politikoa, biologia, berdin du, berdin du, da igual, berdin du. Bai, eta orduan, emakumean nola definitzen dan, esplizituki, eta gizonak nola definitzen diren, bale? Berriro ere, eta orduan, hau dira bakarrik, zerrenda hau da interminablea, bai, da oso luzea. Baina, berriro ere, hauek izango lirateke gizon, hegemonikoaren eta emakume hegemonikoaren, prototipo horren, eta, hau da, eredu hori jarraituz, sortzen dira, esango genuke, saiatzen dira, sortzen emakumeak eta gizonak, gero noski, ateratzen da moduan, Obviamente, en fin, gu autonomoa gea ere, bai, denak, eta orduan, ez dugu margen horietan zertan sartu nahi, edo dana dalakoa, Eta orduan, pixkat gizona, izan da definitua, gizon modern hori, zintzoa bezala, gizona badakizute dela sujetuaren, humanoaren, gizakiaren irudia, bai? Gizaki, hau da, zuek gizakian pentsatzenakoan, zuek igual ja ez, baina, gehiengoak, gizakian pentsatzean da gizon bat, normalean zuria gainera, bai? Eta normalean, 30 berrogei urte, 60 ja, últimamente, ja estatu batutakoak ikusita. Bale, da, subjetu bezala definitua izan da, burua bezala, familia burua, burua oroar, bai, emakumea izan da, bere oposizioan hor kontra daukazuena, hemen zergatik jartzen dugu horrela, zezuk esan dezakezu, gizona da subjetua, emakumea da objetua, bai? Zuk irakurri ezakezu horrela, oposizioz edo goiti bera, bai? Alegia, gizona da normala, sujetua, burua, publikoa, indartsua, razionala, objektiboa, bai? Unibertsala, autonomoa, ziurra, maskulinoa, maskulinoa izatea zer da, ziurra izatea, ausarta izatea, bai? Osa, dira, beraien artean definitzen diren kontzeptuak eta feminitatea berdina, zer da emakume izatea, femenino izatea, eta zer da femenino izatea, bueno, pues, objetua, bai, lizuna, pribatua, aula, irrazionala, beldurtia,
partikularra hori beti, bai, menpekoa, zalantzatia, denbora guztien zalantzatia, femeninoa da izatea. Eta orduan, galdetzen dugunean, zer da femenino izatea? Pues maskulinoa ez izatea, no hay más. Eta zer da emakume izatea? Pues gizona ez izatea. Ez dago inolako beste esentziarik, dira oposizioan definitzen diren eta ezaugarritzen diren, bai, prototipo batzuk, eta gero hor saiatzen zea sartzen gorputzak, bai, eta bizitzak, claro. Gorputz sexualizatuak, sexualizatzen direnak, gorputz arreazializatuak, dala mekanismo berdina, bai, orduan hor, eta orduan gu gera gorputz sexualizatuak, bai, partikularrak aulak, eta hori dira unibertsalak, bai, gizonaren berrio, eredu prototipiko hori. Orduan, horrek ze erlazio dauka violentzia simbolikoarekin. Emakumeak ezaugarritu behar dituzten ezaugarri horiek direla violentzia. Dira neskameak dauzkaten ezaugarriak. Neskame edo servidor, gizonezkoetan ere, baina da, bai, neskamearen irudi hori, da, sirvientearen ezaugarriak dira. Ez eta horregatik oso da, bitik eta guztiak irakurri, eunukoa deitzen dio emakumei, eunukoak, bai, kastratiak, ez, dira, kastratuak izan geran gizakiak, ez. Bueno, hemen dauzkazue, hor, bibliografia liburu hartzen badazue, hor, dauzkazue pare bat liburunik, benetan, Bourdieu eta bitik, Bourdieuren dominazion maskulina, esaten dizue ze oso motxa dira, oso ondo irakurtzen dira, oso erresa dira. Dominazion maskulina, Bourdieuerena eta bitik, pensamiento heterosexual. Bi horiekin, pensamiento heterosexual lisipen dago bide batez euskeraz. Bale, bueno, orduan, esan nahet, hemen sartu behar degula azaltzeko, adibidez, lan ez ordainduaren eta berriro ere patriarkatuaren funtzionamendua azaldu behar dugu subjetibitate hori, bai, nola eraikuntzen diren emakumeak eta gizonak. Berriro ere, zergatik gero lan ordainduan zuk aztertzen dezunean autonomoen artean adibidez, zergatik kobratzen duten gutxiago emakume autonomoak, prezioa jetxi egiten dutelako. Porque horregatik dauka subjetibitate horren arabera, claro, hori da eragina, zuk erabaki dezakezunean, de hecho ezin dezu erabaki, porque zu ja zaude ezaugarrituta subjetibitate baten eraldatu daitekena, baina eraldatzen dana feminismoaren bidez eta, en fin, eta prozesu luze bada, bai? Baina printzipioz, zuk autonomoekin ez elkarrizketatu ditugu ere autonomoak, eta gero hor datua daude, ez? Autonomak gutxiago kobratzen dute, beraien prezioa gesten dute, uste dute ez dutela merezi. Horren beste prezioa. Baina hau gertatzen da ere, hori Uxu Alberdik ere esplikatzen da bertsozaleen elkartean, nola jarri behar diren beraiek prezioa eta kategoria emakume beko prezioan jartzen dira. Klaro da, zentsura hori da violentzia simbolikoa. Violentzia simbolikoa, beti inseguru egotearena dudati eta hau tal cual. Bueno, hemen hau oso gai interesgarria da, baina hemen naiz duzatuko ze dauzkagu beste bi dimentsio. Baina, ze aurkikuntza egin ditugu guk bigarren dimentsionetan lan ordainduan? Hemen esan dizuet denbora neurtzen dela, bale? Eta orduan, guk zer ikusi dugu? Adibidez, lehenik eta behin gauza bat, lan ez ordaindua neurtzeko erdibitzen da bitan. Dago zaintza, bai, eta etxeko lanak. Bale? Eta zaintzan daude seme-alaben zaintza, edo zaharren zaintza, edo gaixoen zaintza, eta abar. Bale? Eta etxeko lanetan ere, daude lan desberdinak, ikusiko dugu, bale? Klasifikazio desberdinak, baina bi zea horiek, bi eremu nagusiak dira zaintza eta etxeko lana. Bale, orduan, zaintza lanak, hau denbora neurtzen hasi ziren orain dela nik uste 80. hamarkadan zenbait lekutan, baina hori oso geldo dijoa. Baina ikusi dena ze izan da. Zaintza lanak alde batetik haunditu dira oroar denboran, bai? Zergatik, alde batetik seme-alabekiko zaintza murriztu egin da, ez, barkatu, etxeko lanak murriztu egin dira adibidez teknologiaren garapenarengatik, semen murriztu egin da gutxiago dauzkagulako, bai, baina aldiz, helduekiko eta zaharrekiko zaintza handitu egin da demografiarengatik, zahar askoz gehiago daudelako, bale? Orduan hor kontuan izan behar da, zenbait kasutan gizonek handitu dituzte, beraien minutuak, minutuka dijoa, bai, etxeko lanetan eta zaintza lanetan, baina, klaro, zaintza lana nola hunditu diran ere emakumeentzako berriro gelditzen da proportzioa parezido. Baina, ez dago, horregatik da birsortze batzuk esatezu, pero ¿cómo es posible? Nola birsortze bat ematen da? Birsortze hori da detektatu behar duguna, nola birsortzen da hau denbora guztian tak berriro jarriz. Da, adibide bada, adibidez, gaur egun gizonezkoek minutu batzuk gehiago sartzen dituzte seme alaben zaintzan, baina zenbait zaintzetan. Direla
batez ere ludikoak, orain esplikatuko dizuet. Eta orduan, gaur egun gainera maskulinitatea eraldatzen ari da, eta maskulinitate berri horietan, maskulinitate, eraldaketa honetan, historikoan, aita izatearena bai sartzen ari da, identitate horretan. Aita izatearena, beste importantzia bat dauka, orain dela 50 urteekin alderatuta, edo inkluso 100 urteekin alderatuta. Hor, badaude zea batzuk. Baina, berrirore, horrek, ez dauka ama izatearen ez lankarga, ez presio, ez arau, moral, ez ezer berdina. Claro, egiten delako, hein handi batean, privilegiotik, ez? Eta orduan, hemen, lehenik eta baina esplikatu aurretik ze zaintza mota dauden, zuek kontuan hartu denbora, esaten dizuen, ez? 1983tik daudeia jasoak, eta hartzen dira, zer egiten da? Kalkulatzen da, bataz da media, zenbat denbora pasatzen dugun egunean gauza desberdinak egiten. Zenbat denbora lotan, gero behar fisiologikoak, hor dago ere bazkaldu, komunea jugun guzti hori, lana eta formakuntza, etxeko lana, zaintza, bizitza soziala, isialdia, eta abar. Hor daude kategoria desberdinak, eta hori da neurtzen dutena, ikusteko zer dan aldatzen dena urteak pasa ahala. Eta, esan moduan, esan dizuet, etxeko lanak zenbait gauzetan gutxitu egin dira teknologiarengatik eta seme-alabei ematen gutxiago dauzkagulako, eta gero instituzio publikoak egon direlako, adibidez, eskola publikoa, pribatizatzen ari direna, aurrak eta ez ditzeko, eta hori ikusiko dugu 3. dimentsioan, eta orduan horrek egin du ere emakumeek lan ez ordaindu gutxiago eukitzearena estatuarengatik. Horregatik esaten dizuet oso garrantzitsua dela estatuaren dimentsioa, 3. dimentsioa, eragin zuzena dauka emakumeen lan ez ordainduan. Eragin zuzena, eta orduan ikusiko dugu estatu desberdinen arteko aldea. Orduan, hemen garrantzitsuena eta interesgarriena zer litzateke. Guzti, kategoria hauetan, nik esaten nizuen, ez? Gauza bada zaintzan, seme-alaba zaintzea edo zarrak zaintzea, ez da berdina. Baina gainera, lan ez ordaindu honetan, zu dauzkazu errutinazkoak diren lanak, eta errutinazkoak ez direnak, eta gero dauzkazu ludikoak direnak eta ludikoak ez direnak. Hemen ez detekarri? Ludikoak direnak eta ez direnak, alegia. Gauza bada, egunero ipurdia garbitzean horbaiti, edo biberoia ematea, eta beste gauza bada umeekin parkera jutea. Edo zinemara jutea, edo partidura jutea. Gauza bada, berriro ere, ipurdian horbaiti egunero garbitzea, edo bombilla aldatzea. Gauza bada egunero bazkaria eta afaria egitea, eta beste bat erosketak egitera jutea. Hor daude, banatutak, hau nazioartean dago homologatua, baina hobetzen ari dira. Zer oraindik falta dira gauza asko, eta gero gauza askotan hemen, egiten dute inkesta bidez. Galdetu egin behar dute. Hemen digutxira ez, porque Amazon eta Facebook eta denak hartuko dizkigute datu guztiak. Baina oraingoz, galderean bidez egiten dute. Eta orduan zer gertatzen da? Gizonezkoek sobredimentsionatzen dute, sartzen duten lan ez ordaindua, eta emakumeek bera egiten dute. Eta gainera, orain ari dira ja sartzen. Orain arte inkestak zeuzkaten 2 aktibitate batera, markatzeko aukera. Ez 3, baina zu igual askotan, eta ziren bakarrik bat, baina zu askotan zaude, umeak zaintzen, arropa garbitzen, eta etxea garbitzen, ez? Eta orduan, hor kasillero desberdinak sartzen ari dira, ze da simultanei da kontzeptuarena, hori harrapatu behar da, ze gauza bat baina gehiago egiten dituzu batera. Eta hori da ikusi dutena, ze hori dago gero deitzen dutenarekin mental load dala lankarga mentala. Eta zer hartatzen da, enpresa pribatuetan lankarga mentala daukanak, alegia, enkargatuak gehiago kobratzen duela. Baina lan ez ordainduan ez dugunez kobratzen, karga mental hori ere lana da, eta hori kalkulatzeko irizpideak eta adierazpideak ari dira sortzen berriro ere, ze hemen ez dago ezer. Ez dalako gure esplotazioa, gure lana, ez dalako izan atzemana lan moduan, ez esplotazio moduan, ez ezer moduan, orduan ez dago sikiera diskurtso, guk egin behar dugu, hartu pixka eta horrekoek egin dutena, ez galdu, eta egin, ze denbora guztian, inertzia da borratzea denbora guztian, borratzea. Eta, de hecho, oraindik gaur egun, gure hurrengo gerra da, gure esan neria eta nire taldearena, eta zuena baldin bada perfecto, da guk egiten dugun lan horri, hau da, sujetuak, ez, ugaztun horietatik sortzen ditugun sujetu hori deitzea produkzioa, ez erreprodukzioa. Kotxeak erreproduzitzen dira.
subjektuak ez dira erreproduzitzen, sortu egin behar dira. Ze jaiotzen dana, bai, ugaztun bada. Jaiotzen dan hori, ez da ez lan indarra, ez da ezer, ez du hitz egiten, ez da autonomoa, ez da subjektu bat. Ez da zuk subjektua sortu egin behar dezu. Sortu egin behar dezu, produzitu egin behar da. Eta guzti hori oraindikan deitzen zaio erreproduzioa. Pues no puede ser. Es que no puede ser. Hor dago trampa guztia. Orduan, bueno, hori desegitea da lan handia, ze, klaro, balioaren teoria, marxismoaren errepasoa, balio dituzkiguten gauzak hartu egiten ari diren lan berri guztiak, adibidez aurrekontuetan, hartu behar dira elementu pila danak jarri, elkarrizketan, eta hortikan garatu diskurtso bat eta sistema kontzeptual bat, guzti hau esplikatuko duena, gure mundua esplikatuko duena beste kategoria batzuekin. Zer dauzkagun kategoriekin ezin dugu emantzipazioa lortu, eta horregatik da ere oso importantea berriro nik esatetena diskurtsoa, bai? Ze diskurtsoaren bidez ere eraldatzen ditugu baldintza materialak, ez bakarrik, ez da norabide bakarreko zea, ez? Orduan, hirugarren dimentsioa, nola ni joan denboraz, ondo? Bale, zenba denbora daukat? Ordu bat badaukat, ez? Jesus, ez, lehenago zena, galderak, bale. Bale, oso ondo. Orduan, hirugarren dimentsiora guazen, estatua. Berriro hemen estatuan daude ere ikerketa asko, indar polizialetatik hasita legeetara, politika publikoetara eta abar, eta orduan guk egin deguna da ongizate erregimena. Zergatik zintzen gure helburua, zergatik hartu dugu guk hau. Osea, hirugarren dimentsio honetan hau, zehazki. Zeguk nahi genuen demostratu EAE eta EGO eta Nafarroa, daukatela Espainiak daukan ongizate erregimen berdina. Berdina. Alde batetik egiteko aurre Euskal Oasiaren kontu horri, eta gero batez ere hemendikan sortu alizateko ere beste autopertzepzio bat. Bai? Ez gaude ondo, gaude oso gaizki. Osea, eske gaude oso gaizki ongizate erregimenari dagozkion irizpide eta zeatan. Orduan, hortikan, batez ere, gero berriro ere, noski, gu ere, zentzunetan independentista gea, orduan, denak balio baldin badu, bai, beste guzti bideo hori ere, hor kontzientziazioa eta bideo hori eta diskurtso hori, inkluso ez, eraldatzeko eta lotzeko kontu hauekin, hau da, ze estatu mota nahi dugun, eta ze estatu mota daukagun, ze guk dauzkagu instituzio estatalak, esan nahet, eta instituzio estatal horiekin, puntu bateraino, zuk egin zenitzazken beste gauza batzuk. Egite dituzu gauza berdinak eta inkluso askoz ere okerro. Eta orduan, zer gertatzen da? Beti ematen dituzten datuak direla I+D+I. Bai? Ikerkuntza, teknologian, balio altuko ertaineko produktuak sorkuntza, eta beti konparatuta, hori, ez? Andaluziarekin, Murtziarekin, Kastillarekin, Madrid ez kapitala dalako, baina, eta orduan, berriro ere, datu horiek kenduta, eta de txoran ja gaude Europar Batasunaren mediatik behera, Gipuzkoa, zelen Gipuzkoa zegoen gora, beste guztia daukagu okerro. Ia. Pare bat gauzak enduta, dauzkagula berdin. Eta orduan, hemen hau lertzeko, ze lau ongizate erregimen desberdina daude. Hemen daude, zesan nahi du honek, gu momentu honetan Europan, eta mendebaldean oroar, dazkagu lau estatu mota. Lau estatu kapitalista, lau estatu mota. Horrela klasifikatzen dira. Bale? Dauzkagu estatu liberalak deitzen dana, dena dira liberalak, baina teknikoki deitzen da erregimen liberalak direla Erresuma Batua, estatu batuak, adibidez, bai? Osea, neoliberalenak, esango genuke. Gero daude ongizate estatu sozialdemokratak direla Europako iparraldekoak, bai? Norvegia, Finlandia, Islandia. Gero daude ongizate estatu kontserbadoreak, Alemania, Frantzia. Eta gero daude ongizate estatu mediterranearrak, bale? Espainia, Italia, Grezia. Bale, eta orduan, nola klasifikatzen dira estatu hauek? Orain gatoz lehen esan dizkizuedan bi kontzeptu horietara. Familiarizazioarena eta merkantilizazioarena. Bale. Hau egiteko, klasifikazio egiteko lehenik eta behin neurtu zuten bakarrik lehenengo zea hori, merkantilizazioa. Zer esan nahi du merkantilizazioak? Merkantilizazioak esan nahi du ze puntutaraino guk saldu behar dugun gure lan indarra, merkatuan, bizi ahal izateko. Hau da, bizigeran estatu horretan,
ze puntutaraino ez baldin badugu saltzen gure lan indarra, hiltzen gean, edo gosetzen gean, edo gaixotzen gean, zen olako aukera dauden bizitza duin bat eukitzeko estatu batean zure lan indarra saltzen ez baldin badezu edo saltzen baldin badezu. Orduan, hor, zentzu horretan, klaro, estatu liberalenak, erresuma batua, estatu batuak eta bat, daukate lauko eskala bat egingo bagenu, dira merkantilizatuenak, zesan nahi duenek. Ez baldin badezu saltzen zure lan indarra, date por jodido, dirua baldin baukazu ez, baina bestela, normala baldin bazea, ez badezu saltzen zure lan indarra, oso zaila da bizirautea, bale? Desberdintasun batzuk badaude, baina oso zaila da zezentzutan, estatu batuetan ez dezutela laguntzarik emango. Zuk lan ez daukazu, aia kuidauz. Bale, gero daude iparrekoak, iparraldekoak, Europar iparraldekoak, eta orduan hor merkantilizazio bajuena daukate, alegia, hor ez baldin badezu saltzen zure lan indarra, arrazoi desberdinengatik, badaukazu laguntza bat eta badaukazu bizitza erdi duin bat izateko aukera. Hori eraldatzen ari da, ere aloro. Guzti hau, ari da desegiten, ari gea sartzen beste, ari gea sartzen oen dela ja 20 urte, 30 urte, baina ja hasi da, jende guztiak nabaritzen du, hau desegiten ari da, estatua desegiten ari da, baina hori izango izateke bestitzaldi bat, orduan jarraituko dugu. Urrengo ongizate regimena Alemania-Frantzia. Alemania-Frantzia, por ejemplo, estatua handiagoa daukaten, handiagoa, laguntza gehiago daukate, eta orduan hor merkantilizazio tasa da iparrekoetan baina gehiago, baina liberaletan baina gutxiago, 3 bat, demagun. Hau da, simplemente eukitzeko, erreferentziatxo bat. Eta gero, Mediterranearretan, dago 3 lau, merkantilizazioa da Frantzia eta Alemaniaren antzekoa, baina ze gertatzen da, estatua txikiagoa denez, aukera, ez daukazu horren bizitza duina, alegia. Espainiara estatuan ematen dizkizute 600 euro, ez da dimaukazu zeharik eta Frantzian 1.200. Eta iparraldean 1.700. Orduan, hori adibidetzat. Eta orduan hemen esan zuten feministak. Hau, egin zan lehenengo aldiz, 80. hamarkadan. Eta esan zuten feministak. Hau oso ondo, orduan, zuek ari zeate esaten, neurtzen, estatu motak, merkantilizazioaren arabera, baina emakume asko ez daude merkantilizatuak. Alegia, zuk, 80. hamarkadan, Estatu Espainiarrean, zegoen merkantilizatua, eguneko 60 ez dakit iristen zen. Orduan, oso ondo, zuari zean neurtzen gizonen ongizatea. Emakumeena, ez daude merkantilizatutak, nola neurtzen da? Ezin da neurtu. Eta orduan, sartu zuten familiarizazioaren kontzeptua. Izen itxusia da, kontzeptua ez da ulertzen, baina, ze esan nahi du? Esan nahi du berez, ze dependentzia daukaten emakumeek ez merkatuarekiko, baizik eta gizonekiko, gizonen soldatarekiko. Kontuan izan, 20. mendean, soldata familiarrarena jarri zela zenbait lekutan. Segun ze klasekoa zinen, eta batez ere, segun ze arrazakoa, arrazializatua balin bazinen, honek berdin duzte jende guztiak egiten zuen lan, baina leku askotan, zegoen soldata familiarra, zala, gizonak, eta oraindik erabiltzen dute, eta irakurtzen baldin badituzte, azken grebetan, erresidentzietako langileek egindako liburuan, hor ikusiko duzu, nola argudioetako bat da, beraien soldata dela komplementarioa. Emakumeen soldata da komplementarioa. Hemen soldata garrantzitsua da gizonena. Soldata familiarra, suposatzen dela gizonena, eta zuek egiten zutena da komplementu bat. Osa da, logika guzti horrekin. Eta orduan, orduan, sartu zen familiarizazioa da, dependentzia horren zea, eta orduan, zerrekin neurtu zen, ez bakarrik gizonekiko dependentzia, baizik eta estatuarekiko dependentzia edo erlazioa, alegia. Zer esan nahi duenek? Geroz eta estatua handiagoa, geroz eta gauza gehiago publikoak, publifikazio handiagoa, orduan eta familiarizazio gutxiago. Alegia. Zergatik gertatzen da hau. Estatua, geroz eta handiagoa danean, publifikatzen danean, zentzu honetan, egiten duelako emakumeek musutruk egiten zuten lana. Haurtzendegia publikoak, residentzia publikoak, eskola publikoak, guzti hori, da emakumeek egiten zuten lana, zaintza publikoa, zerbitzu publikoak, beti egin dituzte emakumeak. Horregatik ikusiko dugu, gero ere nola ateratzen diren datu interesgarriak, gizarte katolikoagoetan,
versus protestanteagoak diren ere gizarteetan. Batzuk komunitaristagoak direlako, beste batzuk individualistagoak, eta orduan horregatik hemen, adibidez, hemen eta oro har Estatu Espainiarrean lanik gabe gelditzen baldin bazea, zuk daukazun sarea askoz ere handiagoa da erregimen liberaletan daukazuna baino. Ez estatua, baina bai sarea. Hau da, beti egongo da emakumeren bat jaten emango dizuna, hau da, guk hemen adibidez familiarekin mantentzen ditugu oraindik erlazioak, bazkari familiarrak, dazkagun sare motak, ez dira iparraldean dauzkaten sare motak sozialki, baina berriro ere iparraldean adibidez Europan estatua oso handia denez, familiarizazioa da txikienetakoa. Da bat bi, hor haurtzendegi publikoa daudelako, residentzia publikoak, estatua oso handia da, estatuan lan egiten duten gehienak emakumea dira, orduan soldata duinagoa daukate, da, organikoa, esan detena, organikoa. Orduan ulertu behar da, berriro ere ez, zer esan nahi du gauzak privatizatzea emakumeentzako, ez talako berdina. Ez talako berdina. Zuk jangelak privatizatzen dituzunean edo jangelak etzen dituzunean eskoletatik, gora egiten duen lan karga ez ordaindua da emakumeena. Osea, privatizazioa da, privatizazio neoliberal patriarkala. Zuk privatizatzen dezun hori, emakumeek musutruk egiten dutelako. Erresidentzia privatizatzerakoan, eta hor zeuden edo hor dagoen jendea lehenago bidaltzerakoan etxera, nor zaintzen ditu guzti horiek etxeetan? Emakumeek. Orduan, horregatik, erlazio handia dauka, emakumeek egiten duten lan ez ordaindua estatuaren publifikazio mailarekin. Obviamente, eta hori gaudela estatu patriarkal kapitalistetan. Baina, gauzabek lortu izan dira, zuzen ere, ezkerrak egin dituen borroka guzti horiei esker, 19. mendetik, 20. mendean, eta abar. Sozialismotik, feminismotik, sindikalismotik, eta abar, ere ongizate estatu horren aldeena onde batean. Sindikalistak hasieran ez zuten hau sartu nahi 20. mendean, eta emakumeak mugimendu feministak sartu zuen guzti hau. Zuek irakurri dezuen nun baita hau? Ez. De hecho, irakurtzen badezue, ongizate estatuaren jatorria, no dicen nada. Eta gero esatezu, mesedezu. Osea, egon zinean hosti hauak. 20. mende hasieran, sindikatuetan, emakumeen eskakizunengatik, eta ez zutela nahi, eta lan okerrenak eman behar zitzaizkiela, ze bestela kompetentzia bat ziren ere gizonekiko lanekiko. Eta guzti hori ezabatu egiten da. Beti, guztian, eta orduan ongizate estatua orain resulta que la ha inventau, ¿qué? ¿Quién? Orduan, guzti hori da, esatetena genealogiarena, mantendu behar dugu genealogia, ze kentzen digute denbora guztian lortzen ditugun gauza guztiak emakume eta feminista bezala, eta batez ere mobilizazio eta borroka horri esker, Hauri askotan gertatzen da, esaten dutenean, ez, feministak ez dute inoiz, da mugimendu bakezale bat, ez dute inoiz, bakezalea izango da, baina ez dute inoiz biolentziarik erabili, gezurra da, bozka lortzeko erabili zen violentzia pila bat. Eta lortzeko dauzkagun eskubideak erabili da violentzia pila bat. Ez dugu akatu, oraindik, baina violentzia egon da, eta gainera egon da propietate pribatuaren kontra egon da violentzia pila bat. Eta gurekiko violentzia izan da ikaragarria, Osea, en fin, torturetatik hasita eta abar. Orduan, oso garrantzitsua da mantentzea berriro ere, gure genealogia ez da ofizialki ez dago inun, desagertu egiten da. Eta orduan, hemen esaten genuna, azkenik, erregimen mediterranearra. Pues familiarizazioa altuena. Orduan, horregatik, hemen daude gauza asko. Alde batetik tradizio katolikoa, komunitaristagoa, hori badago alde batetik, eta gero hori erlazionatzen da, horrek esan nahi du, emakumeak askoz ere beranduago sartu direla merkatuan, askoz ere beranduago lortu dutela independentzia ekonomikori, gaur ja ezin da independentzia ekonomikori lortu, nahiz eta merkatuan sartu, horregatik gaude beste aro batean, baina bere momentuan lortzen dute beranduago, alegia iparraldean momentu honetan, Europar iparraldean 185, 180 emakumeen artean merkatuan dago, merkantilizatuta dago, hemen ez, hemen oraindik ez. Hemen gaude 1,70, 1,75, segun ze partetan mediterranearretan 1,80 iritsi daiteke, baina orduan hor tradizio desberdinengatik berriro ere horrek gauza on asko dauzka, komunitaristagoa gera, eta orduan ez da horren bortitza erregimen liberaletan bezala, gelditzen zeanean zeharik gabe, dirurik gabe edo lanik gabe. Orduan hor dauzka bere abantaiak, baina berriro ere hemen nahasten da sexismo tradizional hori, eta emakumeen lan ez ordaindu hori, zentzu horretan estatu txikiagoarekin.
bai kontserbadoreak, bai iparraldekoak duten estatu txikiago batekin. Eta berriro ere, geroz eta estatua txikiagoa zentzu honetan ari naiz estatuaz, geroz eta txikiagoa esfera publikoa, orduan eta lan ez ordaindu gehiago emakumeentzako, bai? Bale, eta orduan, zer neurtu dugu guk demostratzeko EAE eta Nafarroa, osea, Hego Euskal Herria, Ipar Euskal Herria, Frantziako sistema berdina dauka, hor datuetan ere ikusi dugu liburuan, eta hori da regimen kontserbadorea, bai, estatua handiagoa da, Frantzian, eta orduan, hemen Hego Euskal Herrian, bai, berriro ere, hemen EAeko datua daude, baina Nafarroakoa dira danako santzekoa, bai, dago beti EAeren ondoan. Bale, orduan ikusten ez dute, ez den neurtzen da. Guk neurtzeko hau, neurtzen den gauzetariko bat da gizarte babesa, bai, hau da, zenbat gizarte babesa da sistema bat, ongizate regimen sistema esan detena, ematen dituena dirua seme-alaben zaintzarako, zahartzaroarentzako, bai, gero hor neurtzen dira ere residentzia publikoak, osea, mundu guzti hau, ez publikotasunaren mundu guzti hau, berriro ere, ez, servizios soziales, gizarte babesa, erentzean pean agertzen dena. Orduan, hemen ikusten dezute, bueno, EB 28 da Europar Batasuna, media, eta nun dagon, EAE, kasu horretan, begiratu zazue, Espainia beti dagoela horronduan. Osa, datua direla berdinak. Bale. Eta orduan, gero, bagoaz neurtzen, Europako beste zeakin, zahartzaroari bideratutako diruak. Eta hemen gero, gauza asko hartu behar dira kontuan, ze, zu zahar asko baldin mauzkazu, pues obviamente diru gehiago emango dezu proportzioan, suposatzen da, zahar gutxiago dutenekiko, orduan, eta hemen zahar asko dauzkagu. Bai, oso ondo eta oso luze bizi gehalako, orduan hori ere kontuan eduki behar da. Gero ere kontuan eduki behar dira beste gauza batzuk, eta da, ez da diru berdina ematen adibidez, por ejemplo, umezurtz edo alarguntasunari, edo familia eta seme-alabei, alegia, umezurtz oso altu agertzen da hor EAE, baina umezurtzerako ematen diren dirua da super gutxi. Bai, oso gutxi. Eta aldiz, familia eta seme-alabak da asko, da, de hecho, zutabea. Bai, gizarte babesetan. Eta begiran non dagoen ikusi ezue? Turkia. Hau beraien datua dira, hau da, gobernuaren datua dira, Eustat, Eustat. Osea, hemen ez dugu zer asmatu. Bueno, orduan, hor guk alderatzen ditugu gauza desberdinak, eta orduan demostratzen dugu, neurketekin, dauzkala, Espainiaren datu berberak inkluso okerro, eta orduan regimen mediterranearen, hor dauden estatuen eta herrialdeetan dauden datu berdina dauzkala EAek, eta Nafarroak, bai? Osea, ez dago ez oasis basko, ez ezerre. Zentzu horretan. Eta gero hor, noski ikusten ari geha ere, edo ikusi dugu, eta ikusten jarrituko dugu, ze gertatzen ari den erresidentziekin, bai, ze hemen ikusi behar dena da, erresidentziak privatizatzerakoan, ze karo, gero hemen eritzen egin dugu elkarrizketetan, bai, garbitzaileekin, osea, langile erresidentzietan dauden langile desberdinekin, bai. Eta, claro, privatizazio horrek eragiten duena da lan baldintzak okertu, soldata gutxiagotu, eta estatuaren bitartez egiten den privatizazioa da. Estatuak ahalmentzen du, eta askotan estatuak esan nahet egitura estatalak. Berdin zait, aldundia den, edo Eusko Jaurlaritza, edo Nafarroako zea, egiten da instituzio publikoetatik, horregatik ardura dago instituzio guzti hau onartzen eta albidetzen eta legeztatzen duten instituzio publiko guzti hau. Eta hau doan oski ere, osasunaren privatizazioan eta beste hainbat gaietan. Eta hau da, pasada bat, sistema neoliberal honena, ze gobernuetatik egiten ari dira, ejekutiboetatik egiten ari dira, korporazioekin batera. Ardura guztia daukate. Ardura guztia daukate. Ez guk ezin dugu ezer egin ez zu ari zea hau, legeztatzen zure sistema judizialaren bidez, legeztatzen ari zea, egiten ari diren guztiak, ejekutibuen bidez. Gainera, kasorik egin gabe, sikiera parlamentuei, parlamentuak, baina, por lo menos, parlamentuak ziren geneuzkan kamara bakarrak sistema liberal parlamentarioan nun herriaren ordezkaria gauden. Ni puto kaso ez diret egiten parlamentuei. De hecho, Europar Batasuna jaiotzen da ja kasi parlamenturi gabe, daukan parlamentua da, ez du zertako balio. Egiten dituzte legeak batzordetik, Europar batzordetik, daukako dezizioa, erabakimena zenbait kasutan, dira ja arkitektura neoliberalak, nun ja parlamentua desagertzen jungo dan, eta estatu nazionaletan ere, desagertzen ari da, ez daukate indarrik, eta dana egiten dan ejekutiboetatik, gobernuak eta korporazioak. Eta sistema judizialak guzti hau ahalbidetzen.
Sistema judizial hauek, geroz eta garrantzi gutxiago edukiko dutenak, sistema judizial globalak ari direlako, momentu honetan, sortzen. Ejekutiboen eta korporazioen bidez, eta hau da, TTIP, Z, hau ez dute entzun honi buruz? Komertzio, akordio komertzialak, saiatu egin direnak jartzen, nun korporazioek edukiko duten lege nazionalekiko lehentasuna. Osea, lege nazionalak, bigarren mailan egongo dira. Zu baldin baukazu lege bat, inbertsore batzuen kontra dijoana, bai osasun arrazoiengatik, dana dalakoa, inbertsoren, enpresen lehentasuna, enpresen interesak lehentasuna edukiko du. Eta guzti hau egongo da legeztatua sistema judizial global hauen bidez. Eta nor egiten ari da sistema judizial global hauek? Gu ez. Bueno, pues, momentu horretan gaude, orduan, guzti hau, geroz eta okerrago jungo da, hemen badago guk egiten ditugun, gero helburuak eta abar ere jartzen ditugu, baina guk egiten ditugun aurreikuspenetako bat da, hau okerrago joa, eta okerrago jungo da urte batzuetan, gero ikusiko dugu, segunetan nola antolatzen den herria eta langileak nola antolatzen gehan, pues, honek ukiko du bere amaiera, baina momentu honetan hurrengo urteak oso gogorrak izango dira, eta gainera kapitalismo digitalaren bidez, klik bat egin eta ja daukate dena egina orduan. Eta honen kontziente izan behar geha, batez ere, pobrezia azten danean zabaltzen eta miseria emakumeak askoz ere okerrago ordaintzen dute, askoz ere gehiago ordaintzen dute. Eta orduan, zentzu horretan, eta eskerrak, feminismotik indartsu gaudela, ze gainera harrapatuko baligu honek. Orain dela 15 urte bezala, katastrofe, baina, ikusten gauza positiboa daude ere. Eta gero, neurtu behar da osasun publikoari oroar ematen zaion inbertsioa gure gizarte, gure estatuetan, eta osasun publikoari. Eta hemen ere ikusi dezue, osasunan inbertitzen dana, eta hori oso pozik gaudela Osakidetzakin eta Osakidetzako langileekin. Beste gauza da, hor Osakidetzaren politika publikoek egiten dituztenekin. Eta orduan, hemen begiran dago Poloniarekin eta Hungariarekin, Espainia hobeto dago. Egitan, a ber? 6,2, pues eso. Eta gero, hezkuntza publikoan. Eta gero datu hauetan askotan saiatzen dira manipulatzen bezala, esaten dizute ez, baina hau igo dugu dirua, baina proportzioan, zuk igotzen baldin baduzu, baina beste guztia igo baldin bada ez dauka zentzurik. Osea, jaisten ari zea proportzioan. Eta orduan horrelako trampak denbora guztian egiten dituzte. Eta hezkuntzan ere, oso gaizki gaude. Eta datu hauek eta eguneratuak ere atera dituzte orain dela gutxi sindikatuek, sindikatuek denbora guztian ateratzen dituzte horrelako datuak, eta hor gaude, hor jarraitzen dugu. Hau da, 2015, baina berdin du, 2018ko datua dira azkenak, uste dut, eta hor gaude, berdin, hor behan. Irlanda eta Rumania. Eta hori da gure panorama, eta horren konstiente izan behar geha berriro ere, ez bakarrik, bai ulertzeko egoera orokorra, baina baita ulertzeko nola, ez denolako gobernua dauzkagun hemen, zen ikuste dut, askotan ere guk barneratu dugula, oasiarena, eta ez da inolaz ere hori errealitatea. Eta gero, laugarren ere muan, hemen ez daude, datuak eta badaude, baina hemen ze aztertu dugu, hemen hitz egin dugu, esan bezala, beste ere muetan bezala. Alderdietako emakumeekin, sindikatuekin, mugimendu sozialekin, edabideetako kazetariekin, eta guk hemen neurtu nahi genuen alde batetikan, ez horren beste presentzia, hori bai datuak jaso, ze presentzia dagoen emakumeena, baizik eta erabakimena. Gauza bada horregon, eta beste gauza zenbat erabakitzen dezun. Kuotena oso ondo dago, oso ondo etorri da, ni beti berdintasuna inposatzearen alde, la primera. Ze bestela ez da lortzen, eta hori oso ondo etorri da, baina jun behar geha aratago, ze ikusten duzu euneko 40 legez izan behar dute emakumeak, baina gero ze postuetan jartzen dituzte, ze gai eramaten dituzte. Eta ez bakarrik alderdi politikoetan, edabideetan ere, eta gero mugimendu mistoetan, hemen elkarrizketatu ditugu bai mugimendu mistoak, eta gero bilgune, uste dut dala mugimendu ez misto bakarra, ze honeka oraindik ez zegoen, pentsionisten oraindik ez zegoen. Eta orduan, hemen, nola zirkulatzen duen boterea ikusi dugu alde batetik, nola zirkulatzen duen boterea, hemen daude informazio batzuk hori, berdintasunaren legearen inguruan, ikusiko ez du 2012-2016 urteetan, euneko 28ko portzentajean egonkortzen da zerrendaburuen kontua.
Eta hori, pixkanaka igotzen jungo da, eta baina, Eusko Legebiltzarrean dauden idazkari nagusien 70% gizonak dira oraindik. Eta, hor kontua da, euskazuela, datu pila bat, bai herriz herri, bai diputazioa, legebiltzarrak eta abar. Baina hemen ere ikusi nahi izan dugu ze eremuetan dauden emakumeak eta ze eremuetan gizonak, alegia. Eta hor bai egin dugu konparazioa zenbait eremu pribaturekin. Hau da, hau erlazionatuko litzateke militantzia eta isialdia eta eremu horrekin. Zer egiten dute emakumeak lanetik kanpo eta zaintza eta zeatik kanpo, ez? Normalean pilatzen dira genero rolekin zerikusia duten ekintza voluntarioetan. Bai, lagundu, jendea lagundu, basikoki. Bai, bai zarra lagundu, migranteak lagundu, ez? Printzipioz zu, baina okerrago edo igual de mal segun dagoen, bai, elkarteetan egon edo dagoen pertsonek lagundu. Eta normalean musutruk, bai, voluntariado horretan, osea, dira borondatezko lanak. Eta gero juten zera aldiz gizonak nun daude, eta gizona normalean daude voluntariado baldin bada ere erlazionatuta bere genero rolekin, eta gero nun pilatzen dira zuzendaritzetan, leku guztietan. Leku guztietan, berdin du zer, leku guztietan. Eta orduan, hor jebienak izaten dira patronalak, bai, normalean, patronalak ez barbaritate bada. Eta orduan poso uneko ez dakit hemen datuak ekarri dituan igual hauek ez, aurrerago daude, a ber, bai, pare bat ni jarri ditut hemen, a ber. Hemen daude Laboral, Fiare, Kutxabank, tal cual. Presidentea. Eta gero, administrazio kontseiluak. Bai? Administrazio kontseiluetan, ikusten duzu, Eta orduan, hau errepikatzen da pixka guztian, berdin du guztian. Porque gero, hau horrela da zea pribatuetan, baina esan nahi berdin du. Gero juten zea unibertsitatera, dala ere eremu publiko bat, adibidez, administrazio publikoa, eta uneko 80 piko dira, katedran unetan, uneko 80 piko dira gizonak. Eta bak ez dute katedradunek askoz ere gehiago irabazten dutela, eta askoz ere klase gutxiago ematen dituztela. Hortaz denbora gehiago daukate, kapital kultural eta kapital ekonomiko gehiago inbertitzeko. Hau da, bai, zirkuito bat, ze honetan ez geha sartu, zeia gehiagizen, baina zen kapital desberdinen produkzioa, alegia. Kapital ekonomikoa daukanak, normalean denbora gehiago dauka, kapital kultural gehiago sortzeko. Bai? Eta, de hecho, kapital kultural eta ekonomikoa daukanak, kapital sozial baliotsuagoa dauka. Harreman, kapital soziala da harremanak, kontaktuak, bai? Hau normalean, dirua duten kontaktua dauzkazu, zuk ukidazkezu harreman pila bat eta gana pobreak, gaztetxekuak, bai? Baina kapital sozial hori dala supergarrantzitsua guretzako, baina, klaro, beste egeetan, Cambridgeen egon direnak, zuk esaten zen lehen, hor daudenak eta hor sortzen diren kapital sozialak dira gero bankuetako zeak, abokatu milionarioak, osasana eta zure kapital sozial hori dijoa kapital ekonomiko eta kapital kulturalarekin zea, zergatik berriro ere denbora daukazunean inbertitzeko, denbora dirua sortzen du, eta orduan kapital batek, botere batek bestea zehatzen du. Eta zein da azkenengoa honetan? Kapital simbolikoa. Violentzia simbolikoaren kontrakoa. Kapital simbolikoa da prestigioa, autoritatea. Bai? Eta hori dijoa oso lotuta kapital ekonomiko, kapital kultural eta kapital sozialarekin. Bai? Eta gero ja, segun berriro sartzen badituzu, hemen bai genero ardatza eta bai arrazarena, bai, hor kapital simboliko batekin ja jaiotzen dira, ja azten dira batzuk, eta violentzia simboliko batekin beste batzuk, bai arrazializatua edo bai gorputz sexualizatuak, eta abar. Eta orduan, horregatik hori ja, baina hori izango zentzateke ja beste formakuntza bat, eta orduan, eremu honetan, azken eremu honetan, batez ere esaten dizudana, hitz egin dugu jende desberdinarekin, ikusi dugu, ze gertatzen den boterearen zirkulazioarekin, honek esan nahi du, erabakimena alde batetikan, alegia, ze saietan, ze gaietan zauden, ze gauza egiten dituzunzuk, igual adibidez edabide baten, bai, nor da bekaria badatorrenean, bekaria hori zainduko duena edo bekari hori eta lagunduko diona hau eta bestea egiten, emakumeak,
Nor da, bai, hor daude gauza asko, beraiek beraiek kontatzen dituztenak, elkarrizketa daude oso ondo dira, marabila bat. Nik elkarrizketekin, txundituta geratu naiz alde batetik, baina ez nuelako espero, baizik eta, ez dakizu zer espero dezun, eta marabillosak izan dira, ze dagoen kontzientzia maila, dagoen diskurtso maila. Guk elkarrizketatu ditugun ia guztietan, da pasada bat. Da pasada bat. Nola kontrolatzen duten bere eremua eta nola identifikatzen dituzten mekanismo patriarkalak eta birsortzen eta dana. Da ikaragarria. Nik gomendatzen dizuet irakurtzea, aunque sea elkarrizketen zati horiek, porque ikasten duzu pila bat hori nola funtzionatzen den barrutik, ez? Eta adibidez hitz egiten parlamentariekin kuriosoa zen, ez? Porque zeuden danak malagostia batekin, baina danak da danak. EAJ eta PP, bueno, momentos ere, PSOE, Podemos, EH Bildu, zan transversala, ez? Gero ja bakoitzak egiten du, en fin, suposatzen alduena, baina zan hori oso identifikatua eta oso konstiente, ez dala, oso konstiente patriarkatuaren funtzionamenduaz. Eta hor dago ere, hor sailburuari ere egin genion elkarrizketa, Heredia, segurtasun indarren zea. Eta horrek ere, iritsi zanean, egin zuen lehenengo gauza izan zen, debekatu, inolako erabakirik hartzea, espazio formaletatik at. Debekatuta. Zergatik, ze espazio informaletan hartzen dira erabaki gehienak. Eta nortzu daude espazio informaletan? Gizonak. Ze nun daude emakumeak momentu informal horietan? Seme-alaba zaintzen, edo etxeko lanak egiten. Orduan, da rueda bat, eta ere berdina gertatzen da, gaur egun WhatsApp taldeekin eta Telegram taldeekin eta hori ere da, porque ja hori dira ere gune informal berriak, ez? Eta, horren inguruan, horretik informazioa nundikan zirkulatzen duen, bai zegunetatik zirkulatzen duen, gora, bera, zer resistentzia mota dauden, barruan, formakuntza daukate, ez daukate, badaude alderdi mugimendu zea batzuk derrigorrezko formakuntza daukatenak, beste batzuk ez daukate derrigorrezko formakuntza, eta hori alde ikaragarria da, zalmokazu derrigorrezko formakuntza, ez du ezertarako balio, eta berriro ez, eta hor sortzen diren erresistentziak ere leku desberdinetatik. Bai, sortu daitezke erresistentziak. Eta espero dituzun leku batzuetatik ere, ez? Eta orduan, erresistentzia mota desberdinen inguruan, ere erresistentzia formalak, informalak, ez? Pixkat guzti horren inguruan. Hitz egin genuen laugarren honetan. Eta orduan, hemen garrantzitsuena da, esan detena lehen, erlazionatzea, dimentsio bakoitzan gertatzen den guztia, ez? Adibidez hemen Ainhoa Beolarena daukagu, ez? Beldurra dago, beldurra batzuen aldetik, informazio falta edo jakintasunaren ondorioz, jende horri esplikatu behar zaio, ari da gizonen inguruan uste dut. Eta gero erresistentzia daude, ze jakina logika patriarkala aldatzen dugun heinean, logika feministari bide emateko, botere espazioak aldatu egin behar dira, aldaketen aurrean beti sortu dira erresistentziak. EH Bildu bada egia da talde feminista daukan alderdi bakarra, mai feminista formalizatua, sindikatuak osatzen ari dira ere beraien mai feministak, esango genuke. Beste partidu batzuetan badauzkate horrelako gauzak informalak, oraindik, informalagoak, baina bai bere zeak. Eta orduan hau da, guk hau da, desde luego, beti proposatu duguna. Nik beti proposatu dut antolakuntza mistoetan egon behar duela emakume feministen antolakuntza ez mistoa barruan, beti. Bestela, da imposible. Eta orduan, hor berriro ere gure proposamenetan, amaitzen juteko, gure proposamenetan guk egiten ditugu, alde batetik, dimentsio bakoitzean, proposamen zehatzak, batzutan oso pragmatikoak, hau da oso pragmatikoa, tartean zergatik, ze hau da gobernuak finantzatzen duen ikerketa bat, eta orduan, parte bat, suposatzen da, irakurriko dutela, eta orduan, zuk helburuetako bazen, esan nahi, batez ere gure teoriak sartzeko beste leku batzu dauzkagulako, ez? Baina, hemen zen batez ere gauzak esan egin ahal dituzuenak, egin daitezkenak. Ez da de, ez. Gauza oso zehatzak egiten ez da dituzue, da ez dezutelako, nahi tutia. Eta orduan, hori zen helburuetako bat ere, bale? Gero ja amaieran, literatura poetiko, filosofiko,
ja gustatzen zaiguna, sartu genuen, bai, garatu gabe gehiegi, baina, bueno, bai 4 puntu proposamen orokor moduan, hau da, ez, en fin, estatu feminista, sozialista, antikolonialista horren bueltan, ez? Eta orduan, bueno, hor, dauzkagu, alde batetik 4 puntu, alde batetik da, estatu modu hori izan beharko lukeela federatua eta deszentralizatuta. Hemen zergatik, hemen dago federalismoaren ideologia. Federalismoaren ideologia da boterea, eta ideologia bat dauzkana printzipio batzuk, bai? Eta printzipio horietan dago bat, dala, boterea beti egon behar du deszentralizatuta lurraldeka. Lurraldeak dauka garrantzia handia horregatik federalismoan. Eta orduan, gupadak ez dute EAen zea federala daukagula, bueno, pasa nada, hau beste baterako ere. Orduan, lurraldeak esan nahi du boterea eduki behar dutela, bai, ahalik eta gehien, eta egin ezin duten hori orduan pasako dute hurrengo eskala batera, bai, baina printzipioz federalismoaren printzipioetakoa da, boterea egon behar du deszentralizatuta lurraldeka, bale? Orduan, adibidez hemen, esan edetenean hemen federalak gerala, estatu unitario batean, osea, en fin, baina adibidez, guk hemen zuek inpostuak nun ordaintzen dituzue? Zergak, zuren lurraldean. Zuen lurraldean, guk ez daukagu sikiera zentzu horretan, euskal ogasunik. Gu dauzkagu 4 ogasun, Nafarroako ogasuna, Arabako ogasuna, Bizkaiako ogasuna eta Gipuzkoako ogasuna, horregatik Europar Batasunean daude orain 27 estatu, baina 31 ogasun. Bale, beste 4 ogasun hori dilago euskal ogasunak. Bale, hori dalako printzipio federal bat mantendu dena, Nafarroa no, porque funciona desastre. Bueno, hemen ere, baina esan nahet, hemen gure EAen daukan LATH dauzkan legeak dira federalak, zentzu horretan, bale? Lurraldeka jasotzen da dirua, diru hori gero txikiek ematen diote gobernu Eusko Jaurlaritzari, proiektu batzuen truke, osea, esan nahi dut, zuk bai adosten dut eta orduan ematen dizut, baina bazparen nik txikiak hartzen dut dirua, bai? Eta hori da printzipio federal bat. Beste printzipio federal bat da, hemen gure legebiltzarrean zenbat diputatu dauzkagu? Zenbat legebiltzarkide dauzkagu? Eusko legebiltzarrean 75. Zergatik 75? Zergatik norbait daki? Azken aldian gainera online ematen ari naiz klaseak eta ez dago interlokuziorik, ez teki muean morir, osea, ez dut itzegin ikasleekin. Zue badak ez dute zergatik dauzkagun 75, da 25 Araba, 25 Bizkaia, 25 Gipuzkoa. Hori da sistema federal bat. Araban dira laukatu. Eta dauzkate 25. Neri superondo iruditzen zait, nin federalista naiz. Bizkaiak dauzka 1.000.000 eta piko biztanle, eta dauzka 25. Eta Gipuzkoa dauzkagu 600.000, eta dauzkagu 25. Hori da sistema federala da. Lurraldea ere kontuan hartzen du, ez dakarrik individuen bozka, baizik eta lurraldearen presentzia eta garrantzia, bale? Orduan, bueno, hemen ezin ez luzatu, baina hau proiekzio horretan da oso garrantzitsua federalismoaren printzipioak, bai? Inkluso zenbait gauzetarako konfederalismoa zenbait gauzetarako. Bale, orduan hor, bueno, proposatzen dugu hori. Gero, bigarren puntua da zaintza lana eta lan mota ororen antolaketa derrigorra eta txandakakoa. Hemen, helburua da desmerkantilizazioa, bale? Osea, porque helburuetako bada noski kapitalismoarekin amaitzea. Horretarako, oso zaila da, horretarako, en fin, estrategia asko daude edo egongo dira segurazki, baina bat da desmerkantilizazioa. Bai, alegia, guk bizitza duina eukitzeko gure lan indarra ez saldu beharra. Bai? Horri ditzen zaio desmerkantilizatu, bale? Gure bizitzak. Eta orduan, hori lortzeko era bat da, eta noski despatriarkalizatzeko bidean, da, bueno, noski bizitza erdigunean jarri, baina ez esan nahi du bizitzak erdigunean jartzea. Eta ez kapitala. Horrek esan nahi du, bizitza erdigunean jartzeko jarri behar da zaintza erdigunean, porque bizitza bakarrik existitzen da zaintza baldin badago, zaintza zentzu politikoan, alegia. Zaintzen baldin badezu, zaintza esan nahi du, behar dezun bizitzeko, behar dezun guzti hori eukitzea. Bai? Afektoa, ur garbia, elikagai garbiak, aire garbia, hezkuntza publikoa, osasun gintza publikoa, hor daude elementu asko, zaintza zentzu politikoan, hau asko findu behar da, baina ulertzeko, bizitza erdigunean jartzeko zaintza, bai, eta bizitza ahalbidetzen duten elementu guztiek jarri behar direla erdigunean. Eta horretarako berriro. Guk proposatzen duguna da, ez sartzea
ordu gehiago lan ordainduan, lan ez ordainduan baino. Alegia ezin du inork, jende guztiak egin behar du lan ordaindu eta lan ez ordaindu berdina hasteko. Bai? Desmerkantilizatzen hasten zean arte, alegia lan ordaindua desagertzen den arte. Imagina dezagun hori dela utopietako bat, ezta? Orduan, aruntz juteko berriro ere inork ezin du sartu lan ordaindu gehiago lan ez ordaindua baino, orduetan zenbatuta. Eta hori da esan nahi du, zaintza derrigortzen dela. Zaintza derrigortzen dela, txandakakoa dela eta derrigortzen dela, alegia zuk, astean, berdin zait eskolan, bi egunetan, laugarren mailakoek egongo dira zaintzen, jolasten, ezkidetza honetan, hirugarren mailakoekin, por ejemplo. Zure lanean, 5 egunetatik, imaginatu, Harin nahi zonengo baldintzekin, 2 izango dira zaintzarako. Alegia, derrigortuta dago, lan ordaindua izango balitz bezala, lan ez ordaindu hori egitea. Eta hori derrigortuta dago esan nahi du leku guztietan, osea, lanean ere derrigortuta egon beharko lirateke guztiak, egongo lirateke, gugugo bagenu estatu feminista, bai, hori egitera. Eta orduan, hasten daia zaintza sartzen, bai, kontzeptu politiko importante moduan tratatu behar dena lan ordaindua bezala eta gerora, desagertzen denean lan ordaindua, bai, lan prioritario horiek bezala ikusi ditugunak pandemian ere, hein handi batean. Eta hori esan moduan hori derrigorrezkoa eta txandakakoa. Gero, 3. proposamena zen konsoziazionismo feminista. Izen hau ere oso itxusia da, oso zaila auskatzen, baina, horrela erabiltzen da literatura politikoan, bai. Hau da pixkat egiten dutena kurduek. Eta Belgikak eta beste estatu batzuek, bai, segun zertan aplikatzen den. Baina honek esan nahi du, basikoki, zuk ezin dezula ezera aprobatu, eta ezin dituzula eduki ez ordezkariak, ez kideak eta abar, parekidea ez baldin bada, alegia. Lehendakari bat giztona baldin badaukagu, lehendakari emakume bat egongo da. Batzordeetan baldin badago idazkari gizon bat, egongo da idazkari emakume bat. Antolakuntza guztietan, eta hemen sartu beharko lirateke gainera, 3. eta 4. ardatz batzuk segun eta ze gai diren, bai, ez hartzeko erabakirik, hau da pixkat federalismoaren bezala, alegia, hemen ezin dira hartu erabakiak gehiengoz, baizik eta hartu behar direla erabakiak taldeen arabera. Bai, horrek esan nahi du, kurduek egiten dute. Osea, zuek gizonek erabakitako zerbait, ezin da pasa emakumeek ez baldin badute onartzen. Eta alderantziz. Hau, eramaten gaitu, 4. puntura, dala, hein handi batean, erabakimen hori lortzeko, porque hori da kontua. 4. dimentsioan ere esan dizuet, kontua ez da presentzia, baizik eta kontua da erabakimena, bai? Eta noiz iritsiko gehan gu gobernatzera, bai gure gorputza, bai gure komunitatea, dimentsio guztietan hori dalako helburua, bai? Eta emantzipazioaren helburua suposatzen dela guk geure burua gobernatzea, osea, buru jabetza zentzu guztietan, bai? Eta horretarako emakumeek gobernatu ahal izan behar dute beraien gorputza eta beraien komunitatea, beraien eskola, beraien etxea, beraien auzoa berdintzai, dana, guztia, bai? Osea, horrea iristeko pausoa dira guzti hauek, bai? Gu gure kontrola eduki hau izateko politikok, eta hori ditzen diot ni gobernua. Orduan horrek eramaten gaitu beto eskubidera, alegia nola, zea mistoetan, bai, mistoak ez direnak emakumeak bakarrik baldin badaude, pues emakumeak eragitzen dute, baina mistoetan nola emakumeak eduki behar duten beto eskubidea. Bai, langileen betoa eskatzen den moduan, tradizionalki eskatu den moduan, alegia, ze hor badago patronalaren beto bat, baina hor badago ere gizonen beto bat. Osea, ez dago gatozela hemen betoa eskatuz betorik egongo ez baliz bezala, betoak badaude, betoak egon badaude. Orduan, kontua da, zuk horri aurre egiteko, zuzoa zure betoarekin. Pero porque no hay otra manera, esan ez, honekin, guk daramatzagu ja, aro modernoan 300 urte pedagogia egiten, 300 urte. Osea, orduan, bai, pedagogia beti, elkarrezketa beti, bai, baina gauza asko gehiago ere, bai, osea, elkarrezketarekin bakarrik, pedagogiarekin bakarrik, ez dezu sekula menderakuntza sistema bat apurtzen, baina sekula. Osea, ez dago inolako evidentzia historikotik inun nun menderakuntza sistema bat erortzen dan elkarrezketaren bidez bakarrik. Orduan, hor,
berriro ere, behar dira neurri zehatzak, eta orduan horretik esaten dugu betoarenak, kuotak izan diren moduan, eta politiko publikoa diren moduan, eta zergak diren moduan, alegia, ni nahi diot, errenta kapitalei, bueno, kapitalismoa esuntxitu nahi, baina, en todo caso, momentu honetan, ez, egongo bagina fiskalitatearen buru, gu nahi dugu, nola lortzen dugu berdintasun bat fiskaltzatik? Pues kapital errentei kenduz jarriz zerga pila bat, baina hori berriro ere koakzioaren bidez eta sistema koertzitiboen bidez, hau ez da egiten begira. Zer iruditzen zaizue, kentzen badizuegu 150 irabazten dezuen horretatik? Ez, hau da, kentzen dizut, ez dizut galdetzen, kentzen dizut. Eta orduan, bueno, pixkat horrela zenbait gauzekin. Eta hau ere aplikatzen da, berriro, mugimendu antiarrazistan ere dauzkate logika asko olakoa direnak, bai? Alegia mistoetan, eremu mistoetan, nun esango genuke gorputz arrazializatuak eta gorputz zuriak dauden, mistoak, erregela batzu dauzkate, baina baita ere dauzkate elkartez mistoak, evidentemente logika berdinarekin, bai? Alegia zuriak ez dauden zeatan, bai? Dalako logika kasu askotan berdin-berdina. Eta, jazta. Eta orduan, hemen txutziko dut, dira jazazpiterdiak. Venga, listo. Horrela tartetxo bat igual galderaren batentzako, edo ez dakit, edo kezka, edo duda, edo protesta. Ez da ongo galderarik? Ez da egoten normalan galderarik, Eta nola baina ezin dian poteak hartu. Bueno, baina liburuan, hemen lepasake azken PPT-ak dira zirriborro baten antzekoa, Bueno, utziko dizuet. Baina liburua hobeto dago. Batez ere elkarrizketak. Bai. Bueno, venga, pues pues... Tabernak irikitzen dituztenean gonbidatu berriz hori bai.